mila esker, Enrique, entzuten da ez, bai. Bueno, ni hasiko naiz pixka bat esplikatzen, hasiko gara pixka bat proiektuaren testu ingurua saltzen, nola hasi zen proiektua eta nola joan den garatzen, ze teknika erabili diren bai galtzada eta bai galtzadari lotutako aztarnategi horiek ikertzeko, eta gero ikusiko ditugu aztarnategi horietako batzuen emaitzak. Ez intervenitu diren guztienak, baizik eta bueno, ba, esanguratsuenak iruditu zaizkigunak edo. Eta bukatuko dugu etorkizunari begira nola ikusten dugun pixka bat esplikatzen. Orduan, Enrikek esan duen bezala, proiektua lotuta dago erromatar galtzada batekin, ezta? Hurbilago. Orduan, 2008 urtetik aurrera, Arantzadi Zientzia Elkartean bazegoen aintzinako bideak ikertzen zuen ikerketa talde bat, ez bakarrik erromatar garaikoak baizik eta baita ere erdiaroko galtzadak edo izan zitezkenak, baina bai Pirineoetatik ibiltzen ziren komunikabide horiek. Eta 2011 urtean, Jomari Martínez Txoperenak aurkitu zituen, Enrikek esan bezala, mugarriak diren eta erromatar garaiko mugarriak diren harri multzo bat, Auriz Berrin, eta orduan elkarrekin kontaktuan jarrita hasi ziren mugarri horietatik pasatzen zen galtzada bereziki hori aztertzen. Orduan, galtzada ikertzeaz gain, galtzada ikertzearekin batera, galtzada horrekin lotutako aztarnategi asko aurkitu zituzten, identifikatu zituzten, eta horiek ere moduren batean miatzen hasi ziren. Ze teknika erabili izan dira, alde batetik, landamiaketak, hau da, mendian ibili, aztarnak bilatu, ikusi aberze nolako aztarna edo egon zitekeen bai galtzadarekiko edo bai beste aztarnategikiko, eta erabili izan dira ere, aireko argazkiak edo lidar datuak eta horrelako kontuak, hori batez ere, lehenengo fase batean galtzadaren jarraipen egiteko, galtzadaren ibilbidea moduren batean bilatzen joateko eta markatzen joateko, eta baita ere, horrekin lotuta egon zitezken, arkeologikoki interesgarriak izan zitezken guneak, bagian zeukaten posizio estrategikoagatik, edo ematen zuelako ez, horra asentamenduren bat egon zitezkela, identifikatzen. Eta behin horiek identifikatuta, erabili izan dira beste sistema, beste teknika batzuk, beste miaketak aurrera egiteko. Hoien artean miaketa geofisikoak, gero ikusiko dugu pixka bat zer den, baita ere egin dira zundaketa geoarkeologikoak, eta noski induzketa arkeologikoak horietan oinarrituta. Eta hori guzti, azkenean, pentsatu behar duzu, espazio handi bat biltzen duen proiektua dela, ekain longidatik Luzaideraino eta Donazarreraino zijoan galtzada, ez? Ikertzen ari da aldi berean, eta horban hori guztia, informazio iturri guzti hori bateratzeko, erabili izan dira, bai GPS-ak, estazio totalak, eta hori informazioa lokalizatzeko, georreferentziatzeko, eta hori guztia GIS antzeko batean kudeatzeko. Horban, landamiaketaketan zer aurkitu da, lehenengo jarri dizuet proiektuaren hasiera edo mugarri bezala jarriteken aurkikuntza, izan zela Auriz Berriko hasibarreko magalean aurkitutako mugarri multzoa, miliario multzoa. Hau da argazkia, xagua ikusten duza bai. Nola zeuden aurkitu zituztenean, orbelez estalita, baina ikusten zen zati bat moduren batean, eta horiek industen hasi zirenean aurkitu zituzten, ez dakit guztira zen badiran, 4 edo 5, eta horietako batzuk hemen ikus dezakezuen bezala badaukate epigrafia. Eta orduan, erromatar garaiko mugarriak dira, mugarri hauek, miliari hauek galtzadaren ondoan jartzen ziren batzutan garaiko emperadorearen omenaldi edo propaganda bezala, pixka baldin nago jartzen ziren milak eta markatzeko, baina honek ematen zuen argi eta garbi erromatar garaiko galtzada baten zantzua zela, ez? Ez dagoen zalantzarik. Ordan, hortik abiatuta, galtzada horren jarraipen egiten hasi zen, kasu batzuetan aurkitu dute traza, adibidez goldatu berri den eremuetan ateratzen direlako harria gainazalera eta ikusi daitekelako. Ez dakit hemen ikusten duzuen, fletxarekin markatuta dagoen marka zurixkago hau, hori izango da galtzak utzitako marka, ez, goldatutako soro horretan. Beste kasu batzuetan agertu dira galtzadaren prestaketa edo prestaketa egiteko korteak eta horrela, eta kasu batzuetan oso ondo ikusten dira mailuen eta zizelkaden markak, ere galtzada hortik pasatzela satea bermatzen dutenak. Beste batzuetan aireko irudietan ikusten da, orduan ez dakit, hau da 56-17ko hegaldi amerikarra deitzen den seriekoa, ez dakit hemen ikusten duzuen ere nola
asmatzen den, badagoela traza bat, ez duena beste bideekiko, ez dagoen hartuta beste bideekin, eta ere arromatar galtzadaren dena. Eta kasu batzuetan egin dira drone galdiak edo ba, argazki bereziekin galtzada hori ba, ikusi alizateko. Hemen, hau auritzen, ez dakit ikusten duzuen, pixkatxo bat argiago dagoen marra hori, eta hori da ere galtzadaren traza. Oran, modu horretan joan dira poliki-poliki bilatzen eta beraiek uste zuten lekuetan begiratzen eta argazkietan eta mendian eta horrela ahal izan den neurrian galtzada horren ibilbidea jarraitzen eta horrekin batera ikusi izan dituzte beste leku interesgarri batzuk eta kasu batzuetan aurkitu izan dira gainazaleko materialak, ez, goldatu izan denean, azpian aztarnategi badagoenean, zeramika puskak eta horrelako gauzak ateratzen dira gainazalera eta horrean horiek biltzearekin, pentsa dezakezu edo ze garaiko aztarnategia azari zaren, eta horrek ere ematen du zantzu argi bat. Eta modu horretan, ez, joan dira poliki-poliki, gaur egun egoera honetan esan dezagun dagoen galtzada hori irudikatzera, ez. Hemen Irumearen hasita, igotzen da, pasatzen du, Nagore pasatuta, Artzibarretik, eta ja Pirineoak horregatik edo zeharkatzen dituena, eta horrekin lotutako hemen markatu ditut bakarrik interbenitu diren aztarnategi batzuk, gero hoietako batzuei buruz ariko gara. Ordan, behin aztarnategi horiek identifikatu izan direnean, kasuan kasura egokitu da eragin den metodologia, kasu batzuetan miak eta zulak bakarrik egin dira, ezin zelako beste geofisikarik edo aplikatu, baina ahal izan den neurrian aplikatu izan dira sistema geofisikoak ireki baino lehen pixka bat aztarnategi horren irudia eduki ahal izateko eta hortik aurreragoko ikerketa moduren batean planeatua egin ahal izateko. Orduan, hemen aurkeztuko ditugun aztarnategien emaitzak izango dira Artzikoa, hau hemen Urdinez dagoena eta Urizberrikoa, horrez dagoena, eta horietan bai aplikatu izan dela geofisika kasi hasieratik eta metodologia arkeologikoaren baitan. Orduan, nola ez diren oso teknika ezagunak, eta batzuetan, jende batzuek ezagutuko dituzte besteek ez, azalduko dugu pixkatxo bat zertan datzan geofisika egitea. Vale? Orduan, geofisika egitea da, hola laburre esan da, lurrazpian dagoena ikusteko metodo bat, vale? Baina zulorik egin gabe. Osa, analogia perfektua da medikuntzakoa. Osa, gu medikura joaten garenean eta inolako ebakuntzarik egin gabe ekografia batekin edo ekisizpiekin edo tomografiekin ikusi aldutenean gure barruan zer pasatzen den, antzeko sistemak, beste teknika batzuk dira, baina ideia berdinarekin aplikatu daitezke lurrean ikusteko lurraren azpian zer dagoen. Medikuntzan gertatzen den bezala, badago sistema teknika ezberdinak badaude eta teknika bakoitzak ikusten ditu gauza ezberdinak. Segun eta zer bilatu nahi dugun, erabiliko dugu sistema bat, erabiliko dugu beste sistema bat. Guk hemen ikerketa honetan, ez leku guztietan eta ez eremu guztietan, baina aplikatu dira sistema magnetikoa, paretak, suarekin loturiko gauzak, lur mugimenduak eta detektatzeko bastante egokia delako. Aplikatu da ere georradarra, eraikinen formak eta oso ondo deskribatzen dituelako, eta ikusten duelako, erakusten duelako pixka bat zegertatzen den sakonera ezberdinetan, eta baita ere, erabilida sistema elektrikoa, korronte elektrikoa txertatuta, lurzoruak erantzuten duenaren arabera, informazioa lortzeko beste sistema bat. Sistema bat edo bestea, ez dago sistema bat bestea baino hobeagoa denik, ezik eta segun eta zer den bilatzen dena, eta segun eta non bilatzen den zenolako baldintzak dituen inguru horrek, emango dituen emaitzak ezberdinak izango dira. Adibidez hemen, eremu berdina erakutsi da hiru sistemetan, besterik gabe erakusteko, batzuetan, adibidez hemen, sistema magnetikoan ezkerreko honetan, ez da kasi deus ikusten. Vale? Tenkanbi, eremu berdinean georradar egiten baldin badugu, ikusten dugu argi eta garbi, edo nik bentzat argi eta garbi, hemen badagoela eraikin bat, beltza, paretak izango liratekena, eta sistema elektriko aplikatuta ere ikusten dugu ez hain garbi, baina baita ere badagoela rektangulo bat, vale? Eraikin bezala interpretatuko zena. Beste leku batzuetan gertatu daiteke alderantziz. Ez hemen ezkerrean, urdin ilunarekin dagoena pareta bezala ulertuta, ikusten duzue badagoela etxea handi bat, vale? Horrela, badituena barne dibizio batzuk, eta magnetikoan oso ondo ikusten da, eta enkanbio, eremu berdinaren gainean, radarrean ez da inongi ikusten, eta elektrikoan are gutxiago. Horan, teknika hauek osagarriak dira,
beti erabili o erena litzateke bat baino gehiago erabiltzea, baina guk adibidez ikusiko duzuen bezala, osea ez da batek emaitza txarra eman duelako, ba beste batek ez duela emaitza ona emango, vale? Hori izango litzateke aztarnategi batean irudi bat edukitzeko modua, baina gero egin daitezke adibidez zundaketa txikiak, 6 cm-ko zundak erabilita eta berriz ere pixka medikuntzaren analogia egiten izango zen biopsia bat egitea bezala. Ez da guztia irekitzea, baina bai da testigo bat bezala ateratzea puntu konkretu batzuetan ikusteko, pues adibidez ikus daiteke ba zenbateko potentzia arkeologikoa dagoen, ea ba geruza arkeologikoek metro bat daukaten, 2 metro daukaten, ala ez duten ez dagoen deus. Hori ere erabili dugu ikusiko duzuen bezala. Eta baita ere erabiltu dugu beste teknologia batzuk, ba drone hegaldiak eta baita ere estazio totalak eta fotogrametriak eta horrelako beste gauzak egiteko, hori bereziki ba bereizmen altuko irudiak edukitzeko, mikrotopografia ateratzeko eta bueno, argaziak eta egiteko. Eta noski horrekin guztiarekin aztarnategien irudi bat eduki ondoren erabaki dugu ja indusketa non aplikatu, vale? Orduan orain egingo duguna da hauek dira aztarnategiak landutako aztarnategiak egingo dudana da nik esplikatuko dut pixka bat aztarnategi bi aztarnategi aukeratu ditugu zein izan den aztarnategi horietako bakoitzaren metodologia indusketara iritsi arte eta gero Janek esplikatuko du indusketetan zer den ba aurkitu duguna, vale? Orduan hemen daukazuena hemen ezkerrean da lidar irudi bat, osea altimetria ematen duen irudi bat, vale? Non hemen dago hemen justu hegoaldean egongo litzateke nagore. Eta hemen gorriz daukazuena markatuta da erromatar galtzada, vale? Proiektuan bitartean ba, bere ibilbidea aurkitzen joan dena, kasu batzuetan aurkitu da trazargi bat, beste ba, bi gune batzuetan ez dago guzti seguro, baina ba, leku logikoena markatuta. Eta hemen daude, ba hori ez, horrekin lotutako aztarnategi batzuk, hau da hartzikoa, azalduko dugu gunetariko bat, hemen dago auriz, auriz berrikoa, ba igual ezagunena ba, oso handia delako eta aztarna garrantzitsu katera direlako. Hemen oso gertu badago Atea Balsa, 80ko hamarkadan industutako beste aztarnategi erromatar bat, Ibainetako lepoan ere aurkitu dira miliari erromatarrak, eta hemen Sorahundin ere agintzen interbentzio bat, eta aurkitu ziren erromatar garaiko suak edo izan zitezkenak. Hemen abakarek hitz egingo dugu auriz auriz berrikoaz eta hartzikoaz, ba, lehen esan bezala direlako alde batetik geofisika eta beste teknika hori guztiak aplikatu ditugunak, besteen artean izan delako emaitza garrantzitsuenak eman dizkigutenak eta igual eremu zabalagoa ere ikertzeko aukera eman digutenak. Hasiko naiz hemen auriz auriz berri herrietan dagoen aztarnategi arkeologikoaz, erramataraz. Eta pixka bat esplikatzeko zergatik aplikatu diren gero hemen teknika guzti horiek, ez? Ba, esan beharra dago, ba, galtzada ikertzen ari zirenean, hemen galtzada lerro urdin horrek markatuko luke galtzadaren ibilbidea. Ba, txoberenak eta honezkero hemendik badoa Urrobi baia, vale? Eta hemengo eremu honetan, Zaldua deitzen den eremu honetan, bazituen aztarnategi bat egongo zenaren susmoak edo zantzuak. 2012 urtean erabaki zuten Arantzadi Zientzia Elkartean miak eta zulo batzuk egitea, kata batzuk, metro bat bider bi metro, osea bi metro bider bi metro edo horrelako tamaina batzutakoak, hau guztia geofisika eta den egin gabe, baina ja susmatuta hor segurazki egongo zirela aztarnak, ez da? Horren hemen gorriz dauden izarra hauek erakusten dute zundaketa horiek non egin ziren. Alde batetik bilatu zuten galtzada, konprobatzea benetan galtzada hortik zijoala, eta hemen egin zuten ebaketa bat, hemen ikusten duzue galtzadaren sekzioa izango zena, erdian harri uharriak ditu, ez daukala besteko losarik edo deus, eta beste alde honetan ere egin zuten galtzadaren sekzio bat, eta hemen ere agertu zen, ba, espero zen lekuan. Eta tarteko leku hauetan, aurkitu ziren, hemen irudia handiago batean, ba, igual espero etzen dimentsio eta garrantziko ba, eraikuntza erromatarrak, ez da? Aurkitu ziren paretak, aurkitu ziren zoruak, aurkitu ziren baita ere hemen Enrikeren marrazkiontan ikus dezakezuen bezala, baldosak egon izanaren aztarnak, vale? Eta orduan honek guztiak eman zuen moduren batean, ez? Argitara hemen bazegoela garrantzitsua zen aztarnategi bat, eremu oso zabal hartzen zuen aztarnategi bat, eta eraikin garrantzitsuak izan zitazkeen aztarnategi bat erromatarra zena materialengatik. Hori ikusita, erabaki zen,
aleatorioki indusketak egin baino lehenago, garrantzitsua zela, pixka bat aztarnategi hori karakterizatzea, ikustea zein eremu hartzen zuen, zen nolakoak ziren bertan zeuden eraikinak, eta horretan oinarrituta, erabakiko zela, ez, nola kudeatu edo nola jarraitu aztarnategi honen ikerketan. Hemen hasi zen geofisika txertatzen proiektuan, eta lehengo urte hartan, 2013an bertan, miatu ziren 18 hektarea sistema magnetikoa erabilita. Hemen daukazu berriz ere, galtzadaren ibilbidea eta 2012an egindako kateen kokapena, eta hemen koloretan daukazue miaketa magnetikoan miatutako eremu ezberdinak. Ez da guk banatu genituen izen ezberdinekin, baina da, bueno, pixka bat guk aklaratzeko. Eta hemen daukazue aterazena. A priori ez da zer ulertzen, normala da, bale? Baina mantxak eta bai ikusten dira, ez da? Eta hemen erdian, ez dakit orain handiago jarriko dugu, baina bai ikusten zen zegoela esan dezagun aztarnategiaren muina. Hor daukazue zona horren ampliazio bat, orduan, hau irudia ulertzeko gutxi gora bera, pentsatu behar duzue, dela, hola, labur esan da edo simple esan da, beltzez dauden lineak izango lirateke paretak, arrizko paretak bezala identifikatu behar direnak, eta txuriz dauden guneak, batez ere rektanguloak eta horrela direnak, izaten dira eraikinen barnealdeko gelak. Bale? Orduan, adibidez, bastante argi ikusten da, iruditzen zaineri, hemen erdian dagoen lerro bat, dela hemendik aztarnategia zeharkatzen duen galtzada erromatarraren traza. Bale? Ez dakit argi ikusten den. Bale? Orduan, guk badakigu hemen galtzadak buelta ematen duela, baina adibidez hori ez da ondo ikusi irudi honetan. Bale? Orduan, galtzadaren alde batean eta bestean ikusten dira badaudela eraikinak. Adibidez, hemen dago argien ikustenetariko bat, lehen erakutsi duan ere bai, badituena bere paretak eta bere barne distribuzio hori, oso eraikina handia dena, 300 metro karratu inguruko planta daukana. Hemen ere ikusten dira beste eraikin batzuk, eta ez dakita apreziatzen duzuen, baina ikusten dena da, eraikinak daudela antolatuta galtzadaren alde batean eta bestean, eta direla punto bakoitzean galtzadarekiko perpendikularrak. Hau da, ez dago erromatar hiri batzuetan ikusten den bezala akordo eta dekumanus bat eta guztia rektangularra eta ongi antolatuta, baizik eta galtzadaren inguruan hasi den herri bat dirudiena, bai? Galtzada zegoen eta horren inguruan joan dira eraikitzen eraikinak eta horregatik eraikin horiek adaptatu dira lehenago zegoen galtzada horretara. Ikusten da alde batetik kasu batzuetan badaudela eraikin handiak edo planta ezaguna dutenak edo bueno, esan dezagun singularra edo daukatenak, eta seguraski hori egon daiteke lotuta biztanlea beratxago batzuekin, eta beste gune batzuetan, gauzak ez direnak hain singularrak edo ematen dutenak eraikinak nahastuago daudela, edo izan zitezkena, beste mota bateko eraikuntzak. Ikusten da baita ere, eta hori sinistu beharko didazue, baina sistema magnetikoaren ezaugarrietariko bat da suarekin loturiko inguruek traza espeziala ematen dutela, eta diez, hemen azpian dagoen eraikin honen traza identifikatu daiteke labe edo suarekin loturiko kintzak egon diren leku bat bezala. Baita ere ikus daiteke, irudi hontan, eta hori zailago igual da, nola leku batzuetan ez dagoen kasi kontraste magnetikorik, ez da kasi deus apreziatzen, naiz eta xume-xume baldin badare ikus daitezkeen badaudela ez egitura batzuk. Orduan hori izan zen miaketa magnetikoan. Egitura edo herri tipologia hau ez da oso harrigarria, ez azkenean gaur egun nolakoak diren Auritz eta Auritz Berri ikusten baldin badugu, oso antzekoak dira, ez da? Hemen Auritzen badaukagu kale nagusi bat, herria zeharkatzen duena eta kalearen inguruan antolatuta badaude eraikuntzak. Eraikuntza horiek adaptatu dira kalearen formara eta kale hortaz gain ez dago kasi beste distribuzio argirik, bale? Auritz Berrin gauza bera gertatzen da, txikiagoa da, eta ordan evidenteagoa da, kale nagusi bakarra dago eta kalearen inguruan antolatutako eraikinak, baina beste kale edo antolakuntza argiri gabe, eta hau izango litzateke gure herria, non kale nagusia daukagun, horren inguruan badauden antolatutako eraikuntzak, baina ez den beste inolako antolaketarik edo kalerik ikusten. Irudia hori ikusi ondoren, erabaki genuen biopsia txikiak egitearena.
Bazeuden zonak oso argi zegoena eraikuntza zeudela, arkeologikoak argi ikusten ziren, delineatu altziren, asmatzen zen nolakoak ziren, baina beste egune batzuetan ez zegoen hain argi. Orduan, indusketak edo beste zer planteatu baino lehen erabaki zen, eta hemen etorri ziren gurekin batera Enrikek planteatu duen edo hitz egin duen Molako lankideak, Londresko lankideak, eta antolatu genuen kanpaina bat zundaketa geoarkeologikoak egiteko. Zundaketetan egiten dena da sistema batekin sartzen da zunda bat, eta ateratzen da lur testigo bat, lur txurro bat bezala, eta hori begiratzen da eta aztertzen da ikusteko zer den ateratzen dena. Horrekin ikusi ahal izan genuen ez zen, hemen gorriz dauden lekuetan ez genuen arkeologikoa den deus identifikatu zundetan eta berde daudenetan bai. Orduan ikusi genuen zen, bai, argi zegoen miaketa magnetikoak eraikuntzak erakutsi zituen lekuan bazegoela, ez, geruz arkeologikoak, gainera hoien potentzia bastante handia zen, 2 metro ingurukoa gune batzuetan, baina bazeudela ere beste gune batzuk, non naiz eta miaketa magnetikoak ez zuen argi erakusten egiturak bazeudenak, zundaketetan ikusi genuen bazeudela geruz arkeologikoak. Orduan egin honena izan zen, beste sistema geofisiko alternatiboak aplikatu, ba, ja ez hain zabalean, baizik eta ja zona konkretuetan, galdera espezifikoak erantzuteko, ez? Ba, gune batzuetan zergatik hemen badirudi dagoela zeo zer baina ez dugu ikusten, beste kasu batzuetan hemen agianea zer erakusten duen radarrak, eta horrela. Bi gune bakarrik erakutsiko ditut, bale? Hau, hemen erdiko gune hau, hasiko gara hortik. Ban, hemen, hau da lehengo irudi orokorra, esan dezagun gune nagusiarena, hemen ezkerreko gune honetan, bazegoen eremu bat, non, naiz eta oso kontraste txikiarekin, egitura guztiak ematen dute daukatela orientazio berdina. Claro, hori da gune honetan bakarrik gertatzen da, zeren gainontzeko eremu guztian egiturak antolatuta daude galtzadaren formarekiko. Eta orduan honek gehi dagoela pixka bat gainontzeko baino altuxeago, pentsarazten zigun agian gune hau izan zitekeela aztarnategiko gune singular bat. Eta orduan pentsatu genuen, kontuan izan da kontraste magnetikoa etzela oso egokia, ba hemen georradar aplikatzea ea zer ikusten genuen. Georradarraren emaitzak irudimentxekoak dira, erakutsi baino lehen, bale? Eta hau da, tak bat betzala. Hortan joaten da, gainazaletik, eta joaten da, jaisten. Bale? Orduan, erakutsiko ditut bakarrik lau plano, baina hemengo plano hau da, 13 cm gainazaletik, 13-20 cm bitartean ikusten dena, eta horrela joango gara pixka bat ikusten zer dagoen sakonerago. Bale? Asiera-asieran, bueno, pues ez da kasi deuz ikusten, sator zuloak eta horrelako gauzak, baina urrengo maila batean, ja 40 cm ingurutik hasita, hasten gara ikusten berriz ere beltzez pareta bezala interpretatu beharko litzatekena, nola badauden, ba, behintzat koherentzia, orientazioan koherentzia bat mantentzen duten, eta plaza baten inguruan, plaza esan nahi dut, erdian espazio ireki batean, ez, dauden egitura batzuk, eta hemen erdian, magnetikoan ikusi ez genituen, ba, esango dut, anomalia zirkular horiek, bale? Pixka bat sakonago, edo ja kasi metro bat inguruan, hemen goa desagertuta edo dago, hau da ja pasa egin dugu, baina hemen iparraldean agertzen da beste lerro zuzen hau, beste anomalia hau, hemengo hemen ez dakit oso ondo ikusten da, baina rektangulo bat da, oso perfektua, perfektu egia naturala izateko, eta berriz ere hemen agertzen dira beste anomalia zirkular horiek, bale? Eta antolatuta daudenak erregularrean. Hau izango litzateke magnetikoaren gainean, bale, pixka bat erradarran oinarritutako ba, interpretazio hori. Honek guztiarekin, ba, ez geneukan horrela emaitza, oza, erantzun bat esateko hau zer zen, baina bai ematen zuela, behintzat gune honetan egiturak koherenteki antolatuta zeudela, eta agian ba, bueno, unitate arkeologiko bat edo bezala izan zitekena. Beste gune honetan, non hau da emaitza magnetikoa, ez da ezer ikusten, osea esan dut ez da kasi deus ikusten, bale? Gauza arraroak baina interpretatzen ez direnak, baina gu bagenekin galtzada hemendik pasatzen zela, eta nola ez genuen ikusi, nahi genuen konprobatu beste sistema batekin, aber benetan hortik pasatzen zen. Berriz ere, radarraren emaitza, goitik hasita beruntza, hasierako mailatan ikusten dira azkeneko goldearen markak, baina beruntza goazen enean, hasten da galtzada, hemen, agertzen, eta sorpresa guretzat, zeren agertzen dira galtzadaren alde batean eta bestean, espero edo ezagutzen ez genituen egitura batzuk. Bueno, formaldetik, ba, deituko digu eraikuntzak edo horlako zeo zer. Bale? Eta beste behin ere, anomalia zirkular antolatu edo behintzat erregular horiek. Bale?
hau izango litzateke pixka bat interpretazioa. Orduan, hori guztia buruan eukita, 2015 eta 2016 urteetan egin ditugu zundaketa, osea indusketa arkeologikoak, 2015 urtean egin ziren miaketa zuloak, osea bi bider bi metroko zabalerako zuloak, bakarrik gauza konkretuak begiratzeko, eta izan dira bat, hemen go anomalia zirkular horietako batean, beste bat hemengo anomalia lineal, hemen ez da ondo, beste irudi batean dago, sakonago, ikusten zen lerro hori aber zer zen, beste bat hemen beste aldeko anomalia zirkular horietako batean, eta hemen, orain ikusiko dugu, ba, beste egitura batean. Hori zen, zulotxo batzuk ikusteko aber, pixka bat geofisikak esaten zuena eta indusketetakoa aber nola zitorren bat. Orduan, akata, edo amiak eta zuloa, da, eraikuntza zirkular horietako batean, erdigunean dagoena, B, hemen dagoena, da, hemen dipasatzen den, lerro hau aber zer den ikusteko, C, hemen dagoena, da, hau ja hundiagoan hobeto esplikatu daiteke. Ezkerrekoa da radar emaitza eta eskubikoa da miaketa magnetikoaren emaitza. Dan, hemen ikusten duzuen hola badagoen zeozer borobila, bai? Bi aldetan ikusten den zeozer borobila, eta, bueno, ez nahi zozen dosartuko zergatik, baina nik interpretatu nuen hau izan zitekela agian putzu bat edorlako zeozer, bazuelako balde batetik justifikatzen zelako miaketa magnetikoan emandako emaitza eta baita ere radarrean emandako emaitza. Eta horren erabaki genuen hemen irekitzea, ba, putzu bat baldin bazen pentsatzen igual materiala edo egon zitekeela hor bilduta eta interesgarria izango zelakoan. Eta ja, 2016 urtean, ai, parkatu, oraindik 2015 errepidearen mendebaldeko beste anomalia zirkular bat, eta 2016 urtean iaz, ireki genuen ja ez miaketa zulo ditzik, eta eremu bat handia goita marbider 5,5 metrokoa, galtzada aldez alde hartzen duena, ikusteko alde batetik galtzada bera nola den sekzioan osorik, eta baita ere galtzadaren bi aldeetan zeuden egitura horiek, ez batzutan bueno, anomalia zirkular hauek, poste oinarriak edo izan zitezkenak, eta bestean hemen dagoen eraikuntza rektangular hori. Oda, Oianek esplikatuko duen zer den aterazena. Bai, bueno, ekinik oso ondo azaldu bezala pixka bat medikuntzaren konparazioarekin jarraituta, geofisikako emaitzek ematen dizkizutena da traza bat, ideia bat, eta ondoren irikitzen direnean, ba, batzutan konturatzen zera, egin diren interpretazioak zuzenak edo egokiak direla eta bat datozela, ba, agertutako estratigrafiarekin, material arkeologikoekin, eta bar, baina beste batzutan konturatu ginen behintzat, ba, hasiera batean genuen ideia edo interpretazioa eta ondoren aurkitutako materialak eta estratigrafia ez etorrela bat. Orduan, ba, pixka bat, bi arlo horiek uztartuz, ba, lortzen den interpretazioa esan dezakegu osoagoa dela edo. Nahiko labur esplikatuta, 2015 erabilizan estrategia izan zen hori, miaketa zulo ezberdinak irikitzea, batez ere helburu geofisikoarekin. Hau da, geofisikan agertzen zen silueta hori materialki nola gozatzen zen ikusteko. Baina, arkeologiari ere kasu eginez. Beraz, urte honetan ja molako arkeologoekin elkartu ginen, esan dezakegu, taldea osatuta zegoela batetik molako arkeologo arduradunekin, eta orduan zundaketa bakoitzan bat zegoen molako arduradun bat, eta ondoren Arantzadiko beste 3-4 arkeologo eta voluntario. Beraz, indusketa burutzeaz gain, helburua ere izango da, ba, metodologia elkarbanatzea, bai guk erakustea hemen nola industeko ohitura dagoen, zer registro metodo erabiltzen diren eta bar, eta alderantziz baita ere. Hau da, bereiek erabiltzen zuten metodologia, ez zetorrelako desberdintasunak zitulako, eta bien artean egiten dena zen, ba, pixka bat osatu. Miaketa zuloetan agertutako aztarri dagokionez, ba, bi kasutan geofisikako irudietan agertu diren zirkulo itxurako egiturak aukeratu ziren. Eta bietan agertutako emaitzak antzekoak izan arren, ba, desberdintasun batzuk ere badaude. Adibidez, amiaketakoan agertu zena zen, hemen ikusten duzuen zirkulo itxurako harri hauen gainean, eraispen maila bat zegoen. Hau da, harriak orokortuta zauden miaketa zulo osoan zehar, eta behin harri horiek erregistratuta altxa ondoren, borobil horri zegokiona izango ziren harri txiki ertain multzo handi bat. Bai, etzen harri handi bat, baizik eta txiki asko. Eta esan barra dago, bertan aurkitutako materiala, ba,
alde batetik nahiko urria zela, eta bestetik, beraien ezaugarriekin ere, informazio asko ezin genuela jakin, ba, egitura horrek izan zeakin itxura da funtziari buruz. Aipagarriena behar bada, izango litzateke hemen agertzen zegoen pieza hau, nahiko txikia da hemen eskala ikusten duzuen bezala, izango litzateke anfora, anforak dira ontzi espezializatu bat erromatarrek erabiliko dutena, batez ere garraiorako, bai olioarentzako edo beste dozein produkturentzako, eta guk aurkitu genuen zatitxo hau, izango litzateke ba, anfora baten oinarria edo azpiko zati honi zegokiona. Ondoren, behemiak eta zuloari dagokionez, ba, kaso honetan aukeratu zena zen, geofisikan agertzen zen ilara hau, eta hemen ematen du izan daitekela bide bat, derrumbe modukoaren bat edo, baino benetan aurkitu zena ondoren industuta izan zen, bai identifikatu zela ebaketa bat, hau da mozketa bat lurrean, eta lur hori betea zegoela ba, lurra, harriekin eta bar, eta material gutxi batzuekin. Agian interpretatu zen kanal moduko bat bezala, baino bertan ez zegoen eraztarna evidentirik. Bai izan liteke, ba, urkorronten gandik, ba, beste gune batetik etorritako aztarnak, horregatik ba, agertutako aztarnak nahiko txikiak eta mugierrazak edo izango ziren, ba, kristal edo beira zati hau izan litekeen bezala. Gainontzeko miak eta zuloetan, agian esanguratsuena izango litzateke zemiak eta lehen esan bezala, ba, geofisikak ematen duen itxura bat delako edo interpretatu zitekena izan zelako ba, putzu bat izan zitekenarena, eta ondoren benetan arkeologikoki hartzerakoan konturatu ginen ez zetorrela bat guke hasieran egindako interpretazioarekin. Hemen agertu zena zen zirkulo honen zati honetan bai agertu zitzaigula pareta bat, pareta honen gaineko zonaldea eraitsita zegoen, eta horren azpian hau, zundaketa hau izango da bakarra zoru moduko bat aurkituko dena. Bai? Gainontzeko guztietan zimentazio mailan egongo ginatekelako. Pareta honen barneko aldean ikusten badezue lurrak dauka kolore gorriskagoa bezala. Bai? Hori gehitzen baldin badiogu bertan zeuden harriak erredura zantzuak zituztela eta aparte hemen ikusten den bezala zepa edo eskoria kantitate pila bat agertu zela, ba putzu bat izatetik ohartu ginen ba itxura gehiago zaukala labe bati edo forja bati edo behintzat suba eta burdina lantzeko erabiliko zuten produkzio gune bati. Demiaketari dagokionez, beraz horri aldatzeko baliozun. Demiaketari dagokionez, berriro ere aukeratu zen horrelako zirkulo beltzantzeko bat, baina hemen bai egongo dela desberdintasun bat. Aurrekoan eraispena eta ondoren harri txiki multzo bat zegoen bezala, kasu honetan egongo dena da. Gainean, harri handi bat, baina harri ikusten duzuen bezala ez da oso landua. Beraz, honen gainean, harrizko egituraren bat egongo balitz edo, beharko litzateke alde batetik agian oinarri handiagoa eta bestetik askoz ere erregularragoa. Eta bere azpian, behin hau altxatuta, egongo ziren harri txikiak. Hortaz, interpretatu dugu, baita ere pixka bat, agertutako aztarna arkeologikoekin batera, ba, egurrezko egituraren baten oinarria edo zimentazioa izan litekeela. Bai, azken finean egurra edo dozi materia organiko usteltzen delako, baina agertzen baltzaizkigu hiltzeak edo materia organiko horri lotura izan zaketen beste objektuak, ba, gutxienez aztarna horrekin pista hori jakin dezakegulako. 2016 urtean hartu zen estrategia guztiz ezberdina izan zen, egin beharrean ba, kirurgia txiki horiek, ja, gune zehatz batean, open area edo estensioan irikitzeko erabaki hartu zen, beraz, ekinek esan duen bezala, helburu izango zen alde batetik galtzara alderik alde hartzea, hau kontuan hartuta, hirigunearen kanpokaldean kokatuko ginatekela, bai sarrera edo irtera, segun zen erabidetik etorriko ginateke. Beraz, nahi zen, 30 bider 5,5 metroko edadura honetan hartu galtzada alderik alde eta galtzadaren alde batean zein bestean zauden egiturak ikertu. Beraz, indusketa lanak hasi ziren, 2016 urtean berriro ere molaren lankidetza hau izan genuen eta pixka bat antolaketa antzekoa izan zen. Hau da, molako banatu zen indusketa gunea
hiru eremutan, eremu horietarako bakoitzean, molako arduradun bat egoten zen, eta ondoren Arantzadiko ba, hiru laukide edo. Pixka bat, elkarlan hori sustatzeko. Horretaz gain, 2016ko beste berrikuntzetako bat izango zen estazio totalaren erabilera. Pixka bat, agian jende asko ez ezagutuko zer den estazio totala, nik aurten ikasi dut zer den, eta pixka bat oinarrizkoa baldin bada ere bere funtzionamentua. Eta orduan, izango da, hemen gainean dagoen makina moduko hau, eta makina hau erabilia izateko behar da ispilu edo prisma moduko bat. Beraz, zuk neurtu nahi dezun gunean, jartzen duzu prisma hori, eta beraz, makina horrekin izpi bat botatzen du prismaraino, eta makina bueltan jasotzen du. Beraz, jasotzen duenean, erregistratzen du prisma jarri duzun puntuko koordenada zehatza. Hau da, x, isa, i eta zeta puntua. Horrek ze albideratzen du? Ba, ondoren, datu guztiak ordenagailuko programa ezberdinetara bolkatzen baldin badituzu, lortu dezakezu argazkia georreferentziatzea, lortu dezakezu GIS batean datu guztiak sartuta prozesatzea, eta orduan horrek abantaila asko eskaintzen ditu. Eta adibidez, estazio total horri esker, egintzena zen ondoren argazki guztiak montatu, ba, ikusi alizateko induzketa eremu osoaren, behin industria bukatu genunean, ze itxura izango luken. Bai, hemeneko garbi ikusten da nola erdian egongo litzatekeen galtzada, azkeneko egunetan egintzena zen galtzada ere moztu ikusteko zein zen bere konposaketa, eta hemen iparralderen egongo zen aldean, ateratzen zen berriro ere oinarriak, oinarri hauek ala ere aurrekoekin alderatuta, batez ere egongo dira harri handiez osatuta eta harri hauek askoz ere erregularragoak izango dira. Bai? Eta bestetik, ezkerraldean egongo direnak izango dira egitura angelu zuzeneko arrastoak. Kontuan hartu behar duzue, maila guzti hau dela zimentazio mailan, bai, beraie garaian bertakoak ibiliko ziren zorua egongo litzatekeela maila honen guztiaren gainetik. Eta maila hori galdu egin dela, ba, bertan goldatu izan delako urte luzetan zehar eta bar. Agertutako materialari dagokionez, ba, ez bairik gabe dago horrela ikusita, material erromatarrak direla. Hauek izango dira, gainazalean agertuko diren aztarnak. Beraz, baitugu alde batetik hiltzeak, emango digutenak presentzia, ba, egurraren presentzia hori, bestetik txamponak, pixka bat ere baliatuko dela datatzeko, ze azkenean erromatar garaia, ba, nahiko zabala da, eta txampon horiek beti emango izkigute pista txiki batzuk kronologia horiek zehazteko garaian, eta bestetik, gainontzeko aztarnekiki tiraka, ba, pixka bat hori ikertuz, zehaztu daiteke gutxo gara era, zer motatako produkzioa, oiturak izango zituzten. Agian nabarmenena da, gune honetan, pivoteak dauden leku honen inguruan, hau da, eremu honetan, agertu zirela hiltze kantitate handi bat. Horrek berriro ere pentsaraziko ligukete, ikusita gainera ze distantzia dagoen oinarri batetik bestera, ba, agian pivote, egurrezko pivoteen gainean eraikitako egitura edo eraikinen bat egongo litzatekeela. Bai, pixka bat erromatar garaiko kronologiako eraikineetan begiratuta, adibidez hipotesi bat izan liteke, ba, horreo edo biltegi modukoren bat izatea. Zergatik, biltegi hauek normalean gune zeetan, eta Auritz eta Auritz berriko hontan oso gunezea da, egiten zituzten pivoteen gainean ezetasunaren handik eta ba, produktua babesteko. Beraz, ez litzateke batera erritzeko izango, ba, mota honetako eraikinen bat izatea, gehiago kontuan hartuta, hiriaren kanpokaldeko gune batean gaudela. Bueno, orain berriz ere txandakatuko gara. Orain arte egon gara hizketan hemen Auritz Auritz berri inguru horretan, baina galtzadaren ibilbideari jarraituta hegoalderago, Nagore baina justo pixka bat iparralderago daukagu Artzin ikusitako lehen hitz egindako aztarnategi hori. Hau izango litzateke irudia pixka bat gertuago, hemen dago Nagore, hemen hasiko litzateke Itoizko urtegia.
Eta Urrobi ibaiaren ertzean, bale? Hau da Urrobi ibaiaren ibilbidea, ba, hemen 2012an bueno, lehenagoxeago errepide hau egintzen momentuan, a ber, errepide hau egintzen momentuan mugitutako lurretan, ba, berriz ere Juan Mari Txoperenak ikusi zuen bazegoela erromatar garaiko materiala edo eta pixka bat intuizio horri jarraituta 2012an auritzen egin ziren miaketa zuloien kanpaina berdinean, hemen ere egin ziren miaketa zulo, eta horietako batean, hemen dagoenean, aurkitu zen erromatar garaiko materiala. Etzen eraikuntza material egiturarik aurkitu, etxe bizitzari, paretarik edo deus, baina bai aurkitu zela zeramika eta beste ba, erromatar garaiko materialak zirena, sigilatak eta bueno, zalantzari gabekoak. Ikusita, bueno, ez, ba, izan zitekela ere beste aztarnategi garrantzitsu bat edo, eta batez ere baldintzak uzten zutelako, hemen ere aplikatu zen miaketa geofisikoa, bi ere mu ikertu genituen 2014an, hau da, baten batek ezagutzen baldin badu lekua, palazioa dagoen lekua, hemen dago ermita, dale? Eta lehenengo miaketa gunea izan zen hartzi bat deitutako hau, ba, 2012ko kataren inguruan zegoen eremu libre horretan, bale, ba, sasiek eta uzten zuten eremu librean, eta besteak okatu genuen ba, palazioaren parean bezala. Hauek dira berriz ere miaketa magnetikoaren emaitzak. A ber, hartzi bat gune honetan, ez dakit, dago hemen esan dezagun ezer eta hemen ezer, baina hemen ez dakit ikusten duzuen badagoela marra edo bueno, eremu txuri bat rektangularra dena, bale? Hori ez litzateke izango pareta bat edo, baina izango litzateke egitura bat non adibidez izan dezakeen sedimentu finagoa akumulatuta edo bueno, oraindik ez dugunez ez horraino iristen da gure informazioa eta hemen erdian ez da oso ondo ikusten, baina bai asmatu daitezkeela daudela lerro batzuk, ba iruditu zitzaigun informazio honekin izan zitekeela eraikuntza bat, eraikin bat, gainera batraza magnetiko fuerte honek suarekin edo zer ikusi izan zezakela ematen zuena, bagian erre eta egon daiteke, edo besterik gabe, ba, bueno, zerbait, zuarekin lauturiko zerbait euki. Beste ere muan, hau da palazioa berriz ere, palazioaren parean dagoen ere monetan, atera ziren mantxa psikodeliko hauek, baina hauek ez dira inolako aztarna arkeologikoak, baizik eta dira metalezko, bueno, metalezko gauzak, bale? Gero enteratu ginen, obra, karreteraren obra egin zutenean, hemen utzi zituztela materialak, obra materialak, eta dirudienez, ba, ez zituzten guztiak bildu, eta oraindik geratzen dira, ba, zenbait metal hor. Orduan, lehengo eremua izan zen, ba, interesgarria iruditu zitzaiguna, eta ikusita, maitzarik interesgarrieneko gunea, hemen gogune hori zela, eta ikusita bazidu dela eraikuntza bat izan zitekela, baina etzela guztiz ondo definitzen, ba, aplikatu genituen berriz ere beste sistema geofisiko batzuk. Orain da, lehengo irudi berdinak, bale, berriz ere goitik bera hasita, baina bata bestearen ondoan jarrita. Orduan, hemen goian ezkerrean dagoen lehengo irudi hori, da gainazaletik gertuen dagoen mapa. Bale? Eta sakonera haunditzengoa zen enean, agertzen dira, irudi ezberdinak, bale? Joaten gara ikusten, eskaner batekin bezala, zer pasatzen den, sakonera onditzen goazen enean. Horan, hasieran, bueno, naste borraste pixka bat ikusten dugu, baina momentu batetik aurrera, hasten da, nahiko ongi definitzen, bueno, errektangulo antzeko bat, maila hauetan, paretak edo izango liratekeen, akanpoko paretak nahiko ongi ikusten dira, eta hemen, bastante ongi ikusten da badaukala, pareta bat zirkularra edo dena, abside itxurako pareta bat. Informazio hori guztia moduren batean uztartuta, ba, esan dezakegu, 2012an egindako kata hemen kokatzen da, eta geofisik erabilita, hemen ikusi genuena zen, ba, zegoela, ba, 19 bider 5 metro inguru dituen eraikin bat, 5 gela ezberdin dirudi badituela, eta horietako batean borobil itxurako pareta batekin. Eta, bueno, erabaki genuen industriaz. Hori da, eta behin industen hasita, hemen ere bizan ziren... Ba, bueno, indusketa lanak artzibarren, auritz-auritz berriko aztarnategian bezala, egin ziren bi urte ezberdinetan. Hau da, 2015an egin zen lehenengo kata, edo lehenengo miaketa zuloa, berriro ere bibiderbiko ere mori oinarri hartuta, eta behin ikusita
nundik nora zihoan pareta eta bar, hau da, hemen ikusten dugun karratu hori hau izango litzateke 2005an egindakoa, eta gertu zen, hemengo iskinan, egitura honen paretaren lehenengo zantzuak. Beraz, hau kontuan hartuta, 2006an, erabakiko da, gainera miaketa zulo hau gelditu zen, naizen etzun demorarik eman guztia industeko. Beraz, 2006an hartu zen erabakia izan zen, alde batetik eremu bukatu, eta bestetik, ja, behin jakinda zein zen paretaren kokapen zehatza, pareta hau erdian harrapatu, ikusi pareta hau ze materialez eta ze teknikaz ere egita zegoen, eta eraikinaren barneko eremua ere industu. Hemen ikusten dira, bi mantxa modukoak mantxauek dira anomaliak. Bai, azkenean, miaketa geofisikoen bitartez, nabaritzen du zerbait hor ezberdina ondokoarekin. Beraz, eremu honetako beste helburu bat zenbait ere, honen, anomalia honen zergatia edo ezagutzea. Eta hori dela eta, ba, indusketari ekin genion. Lehenengo ikusi dezuen Bibiderbiko karratu horretan, hemen ikusten da, hau izango litzateke abside horren hasiera, absidea hemen joango litzateke norabide honetan, eta hemen pixka bat atzerago joango litzateke ikusten dagoen beste pareta zuzen hori. Hala ere, naiz eta egitura oso xumeki harrapatu baldin bazen ere, agertu ziren material arkeologikoak, ba, nahiko esanguratsuak izan ziren. Batez ere izan ziren eraikuntza materialak, bai, izan paramentu edo opus desberdinak, agertu ziren baita ere zepak edo eskoriak, zeramika ugari, beira orain arte agertu diren zati gehienak izan dira ba, pote txikiena, fraskoenak eta bar, baina hauek ja ikusten dira eta maina handiagokoak direla eta pentsa daiteke ba, eraikuntzara bideratutako beira zatiak edo izan litezkela. Beraz, 2006 urtean, ja, lortu genuen egitura azalera ateratzea. Hemen ikusten den more koloreko marra hau izango litzateke pareta hori dagokiona. Eta hemen justo iskinan harrapatzen duen beste marra hau, marra hau edia simplifikatuta, bai, azkenan gero paretak beti zabalera lodiago hartzen du. Izango litzateke hau. Hau da kanpoko eremua, 2005an industrian hasi zena. Hau, barruko eremua eta izango litzateke barruko gela bat eta bestearen arteko banaketa osatuko lukeena edo. Ikusita, hau gainetik horrela ikusita ikusten badegu, pareta hau, parez pare ikusita, itxura hau izango luke. Eta gure sorpresarako edo ikusi genuen gune honetan bazegoela hasiera baten eraispen bat, eta eraispen hori behin kenduta ikusi genuen behintzat beste egitura ezberdin bazegoela. Eta interpretatu genuen kanalizazio antzeko egitura moduan. Horretaz aparte, agertutako aztarnak ba, esanguratsuak izan ziren. Alde batetik, hasiera batean, errekuntza gune bezala edo interpretatutako gune hau geofisikan, konturatu ginen iskina hau zela dudari gabe material arkeologiko gehien agertzen zen gunea. Bai? Bertan agertu ziren animalia hezur pila bat, zepa zati hau da eskoria zati pila bat, eta beraz esanguratsua da benetan barruan dagoen material eta estratigrafia aberatsa. Horretaz gain, eraikinaren barneko eremuan agertu ziren beste material esanguratsuak izango lirateke, alde batetik agertu zen arlauza edo bipedalis nahiko zati handi bat, eta hasiera batean zeramika bezala interpretatu ziren, baina ondoren pixka bat ikertzen eta konturatu ziren izango liratekela zeramikazko odien zatiak. Beraz, aztarna hauek guztiak gehi aurkitutako egituren tipologiak eta ikusita, ba, emantzaien interpretazioa izan da gutxienez kalefaktatutako egitura bati dagokiola. Bai? Hemen adibidez jarri dut terma batzuen itxura, ze terma horietan azkenean berotasuna banatzeko azpiko gunea utxik dago pilote moduko batzuekin bertatik beroa zirkulatzeko, eta pilota hauen gainean egongo lirateke hemen kontestutik kanpo aurkitutako bipedalis hau. Bai? Beraz, esan eta odiak ere beharrezkoak izango ziren, ba, ura eta berotasuna garraiatzeko. Hori dela eta, naiz eta pieza hauek
nahastuta eta ereizpen moduan eta aurkitu, esan dezakegu, ba, behintzat terma edo gune kalefaktatu baten zantzuak edo ematen dituela. Beraz, azalpenarekin amaitzen juteko, oso ondo dago orain arte zer egin dena, baino proiektu hau ez da hemen bukatzen, hau da 2017-rako aurreikusita daude beste plan batzuk. Alde batetik, galtzadari dagokionez, gutxi gora bera lehenengo fasea amaitua dago, izango litzatekeela galtzadan ondik nora doan zehaztearena, ia zati gehienetan ez da batzuetan osargiz izan ja trazado da edo eginda dago. Beraz, urrengo pausoa da, gune hori garbitzea, musealizatzea, jendeak bertatik ibiltzea albidetzea, ibiltzaz aparte, informazioa eman behar da, jakiteko ze bidetatik zoaz, ze historia du, ze zantzu daude bide hori argudiatzeko eta bar. Beraz, horrekin ere oso garrantzitsua da gizarteratze lanean sakontzea. Bai, jendeari adirazi, antolatu ekitaldi desberdinak, pixka bat bide horren historia eta bide horri asoziatutako aztarnategien nondik norakoak ezagutarazteko. Eta indizio berrien bilaketa, hau da, beti agertuko dira aztarna berriak, beti agertuko dira informazio iturri ezberdinak, orduan ikerketa geldirik egon ezin den arlo bat izango da. Aztarnategi dagokienean, ba, indusketa lanak berez jarraitzeko asmoa daukate, bai Auritza Urbizberriko aztarnategian, eta baita artzibarko gunean ere ikusi delako benetan lurrazpian dagoen materiala garrantzitsua dela eta arkeologikoki ikertzeko beharra dagoela. Bestalde, geofisika ere ez dago amaituta, 2017 urte honetan berriro ere beste miaketa bat egingo delako artzibarren jauregiaren inguruan pixka bat ikusteko aber gune horrek inguruan asoziatutako beste aztarnarik edo izango lukeen. Eta hori azken fina geofisika eta arkeologia elkarlotuak egongo lirateke. Indusketei dagokionez, aurten 2017an industeko helburua edo dagoena izango da Zalduako gunean. Hau da, ideia orokor bat egiteko ikusi baldin badugu hirigunea batez ere eskubiko lursailean kontzentratzen zela, izango zen irikordigun edo muinean industeko helburua. Berrirore erabiliko litzateke eskama berdina, hau da, galtzada izango litzateke erdigunea, eta galtzadaren alde batera eta bestera industu nahiko litzateke. Bai, eta hemen agertutako, hemen ikusten den marrazkitxo hau izango litzateke 2012an industutako egitura. Beraz, espero diren egiturak eta esperotako potentzia arkeologikoa nabarmen handiagoa izango da. Artzibarri dagokionean, hemen ikusten duguna da, gorriz ikusten duguna markatuta, izango litzateke geofisika ikerketez landuko edo miatuko den gunea. Beraz, guk orain arte induztu dugun gunea hau izango litzateke, eta ikusita, aber, gune hauek eta nola erantzuten duten, ba, zehazteke dago oraindik zein izango litzatekeen benetan irikiko den gunea. Eta besterik gabe, nire lankideak ala zaten badute, ba, eskerrak eman dizkizuegu hitzaldi honetara hurbiltzeagatik, eta hurren arte. Bueno, bain zuen galderak ere erantzuteko prest gaude. Galdetu, zalantza badin baitu zute, edo beste zerbait. Animo. Atxaldeon. Badabil. Nahi nuke jakin galtzada, galtzaren neurriak. Ez Zabalero daukan, eta nolako egitura, zeharri klase ibiltzen zuten. Ba,
galtzada ditu gutxi grabera 8 metro zabal, vale? Eta egiturari dagokionez, industu izan den lekuetan da ez dauka egongi esplikatzen dudan. Badauka lenteja formako galtzada izango litzateke tipologia aldetik, hau da, erdian pixka bat zabalagoa eta eskinetan mesiagoa, baina uharriz egindakoa da, osea mantendu dena behintzat. Baliteke horren gainean, seguraski pentsatzeko litzateke, igual beste zeozer finagoa edo jarriko lioketela, baina momentuz industu izan denetan hori da ikusi dena. Eta ez diogu antzeman kunetarik edo horrelakorik. Industu izan den gunetan ez da gertu. Eta beste galdera bat, nahi dutena, nahi dezu ipini jendearen aurrean ikusgai galtzada zati bat, ez da, ibiltzeko moduan, jendea ibili dadin. Hori nun izango ditzake, hartzeko partean edo auditzeko partean? Ba, esango nuke, oian egualo eta esplikatuko du. Berez asmoa da, hasita Ekaigi Longidako udaletik, Luzaiderainoko galtzada zatia bereskuratzeko, hori epe luzean. Baina, 2017an, udararako ja aurreikusita dago, behintzat, Artzibarreko udalaren kilometro edo eremu horretan, udara amaierarako bai, garbitzea bidea, seinalizatzea, panelen ezarpena eta bar. Ez, galtzada asmatu duzuen nondik noa di joan, nondik datorren, bueno, badirudi Ebroko ibarrarekin edo lotuko lukela, baina ez da pasatzen Iruñatik bat, eta, bueno, ez dakit Iruñatik abiatzen diren galtzadakin edo pasatutako galtzadakin, zer ikusia duen edo zegarrantzi eukilezaken horrek, eta konparazioa ba, Astorgatik Borderera di joan autopistarekin eta... Bueno, ba, jakina, bakarrik jakina daukagu nondik dijoa, nondik ikusi dugu, hartze ibaiatik ikusi dugu. Beste aldetik, erro aldetik eta zubiri aldetik, beti kontatu da hortik zijoala kalzada. Baina hain dikan ez die agertu ez da proba bat ere. Orduan guk pentsatzen dugu hortik, ez dala, horko bidea ez dala, berez ITER 34. Gu pentsatzen dugu, gutxinez jeisten zula, hortik Artzibartik jeisten zula Ekain eraino, eta hortik Iruñalde hartzen zula. Bueno, bifurkazio bat zegoen, bat Lumbiarraldea eta bestea Iruñaldea. Pentsatzen dugu, baina hain dikan ez dugu aurkitu probakirik. Bidea, gu pentsatzen dugu primerakoa zela, zergatik, ez, bai, zergatik aurra agertu die, zeak, miliarioak hortik agertu die. Osea, badakigu, seguro, hortik kalzada bat zijoala, eta importantea. Eta agertzen die, ez miliario bat, agertu die 6 miliarioa. Leku dizu berdinetan, agertu die 6 miliarioa. Orduan, proba bat, evidentea da, hortik zijoala kalzada importantena. Pentsatzen dugu Iturisa izango dela. Guk hori bai, pentsatzen dugu izan ditekela. Nik hor esango nuke igual uste dut anatzean ere zeuzter esan nahi dutela horri buruz, baina esango nuke historikoki jarri dela Iturisa gune horretan. Orain guk ez dugu aurkitu inolako aztarna eztabaida ezinik esateko hori Iturisa dela. Guk aurkitu dugu hiri bat, garrantzitsua dena, 4,5 hektarea dituena bentsat beregune nagusian, eta erromatar garaikoa dena. Hori Iturisa den edo ez den, ba, momentuz, osea, esan ezagun, ba, zergatik pentsatzen dugu hori Iturisa izan daitekela, bueno, ba, historikoki, hor kokatu delako, eta galtzadaren, ba, badaudelako zenbait mapa, ez, bere garaikoak direnak, non agertzen diren, herri batzuetatik bestetara, egon behar zuten distantziak,
Eta distantzioekin jokatuta, badirudi hori izan zitekeela gunetariko bat, baina ez du betiko intziditzen, ba, Sumus Pirineos eta Zakize, eta Iruñaren artean, osar daude, zalantza batzuk, eta horan guk, nik bintzat, ez dut esango hori iturisa denik, ez baldin bada agertzen beste, ez da agertu epigrafiareik horrelak hori jartzen duenik, eta elitzateke lehenengo aldia izango, iturisa deitzen zaio laleku bati, eta gero ikusten dela ez dena. Ezakit horratzean beste zezar esan nahi duten? Bueno, ekinek erantzun du, nik esan behar dut, lantalde honek daukan baimena da Ekailongidatik Luzaidera. Udalerri guzti horiekin elkarlanean ari garela, eta taldean hitza da, eta ikuspegian hitzekoa. Beraz, lehenengo gauza, sekulan etzan probatu eta inor arkeologikoki ikertu, nundik pasatzen zan galtzada nagusia Pirineoetatik. Hori aurkitu da. Evidentzia ezberdinetatik, kilometro guzti horietan, milarioak, astarnategiak, objetuak, argazkiareoak ikusita, hori bidira batzuk, geofizika, jakinda, eta hori bidira batzuk urtetan zehar begiratzen mendian, otadien azpian, eta bar. Bibliografia guztia ikertuta gero aldatzen da. Ez da pasatzen Donejakue bidetik, Auzperritik jaisten da Artzibarraldera. Beraz, hori oso importantea da. Horrekin lotutako aztarnategi berriak, galtzadarekin lotuta, aurkitu dira Ibainetatik bera aurkitu da galtzada, Jimeno Jurio 1964ean, berak erdiaroko dokumentazioa ikusita esaten zuena arkeologikoki datatu inda. Eta gainera Ibainetan baita ere miliarioak aurkitu dira. Beraz, froga guzti horiekin, nola baitere dagoen momentuz arkeologikoki dokumentatuta bide bakarra, Pirineoa zeharkatzeko, Donazarreraino, Karazaraino, Donibane Garaziraino, hau da, beste tokietan ez dago aztarnik, ez dago bibliografia galtzaden inguruan. Hasi besterik ez da egin, zorionez gurekin daude molakoak eta ikuspegian hitzeko taldea. Eta nik batez ere eskertu nahi dut, bertan ari zareten guztiak orain arte auzolanean eta orain zorionez badugu Nafarroako gobernuaren laguntza lehenengo aldiz historian. Beste galderaren bat, ez dago, bukatutzat emango dugu, ez bauzute galderarik. Mil esker.